Erraminta katalogo bat sortu behar dugu, eta paletak sartu behar ditugu erraminta batzuk, bloke erraminta batzuk biblioteka hortan, liburutegi hortan, eta paleta sartuko dugu gure diseinu paletatan txertauta eta binkulauta karpeta komunen daren karpeta partekatu daun leku batetik. Lehenengo gauzein behar dugu, navegador de contenido diriki, eta hemen sortu behar dugu katalogo bat. Agregar katalogo. Katalogoa berri behar da izan, izena jartzen dio, eta izena jarritak eta gero hemen sortzen dugu paleta bat. Paleta hori jarri behar dio, adibidez, komunak. Eta komuneko elementuk sartuko ditu hemen. Komuneko elementu sartzeko, aprotxatu behar dugu, AutoCAD behar dituna. Eta AutoCAD bauke liburutegi bat, katalogo bat, liburutegian, herramientas de diseño métrico, eta hemen kuartoe baino hortan, sortuko ditu adibidez, bainera bat, eta bainera sartzeko kopiar eta beste alden txertatu. Eta beste gauzan bat sartuko da bere, lau batzuk. Lau batzuk selekzionatzen albadet, eta lehen ari izan dut. 3 lavabo, klikatu eta arrasta manda, eta hemen txertatu. Listo. Sortu dugu paleta bat, komune izenekoa, eta barrun 4 elementu. Guen ikasi behar dugu, nola egiten dugu guk elementu bat sortu, bloke bezala, eta nola sartu paleta hortan. Hau da, adibidez, lanpara bat, lanpara sortuta daukeu, baina ez dago batuta, ez dago blokein da, eta blokeiteko iriki behar dugu bloke disk. Bloke disk irikitzen dugu, aukera baten diolako nun zer errutatan sartu behar dugu fitxategi hori. Designatzen ditugu zein nahi dugu bihurtu blokea, enter. Designatzen dugu baita ere ze puntu izan behar da insertze puntua, eta jartzen dugu ere ze fitxategi hori nun kokatutan behar duen. Hortako, badaukeu karpeta partekatuta bloke guztiekin. Eta kasu honetan, sartu behar dugu hemen, lanpara izeneko bloke bat. Gordetzen dugu, karpeta bloke izeneko karpetan. Hemen dau ruta guztie, onartu iten dugu, eta bloke hau sortuta dauia, hor bertan. Bloke hori hemengo paletan sartu alitzateko, aurrena jarri behar dugu gure paleta baten. Hau da, bestegu jakin izan nola sartu zuzenen hemen, eta harta, egin behar dugu, insertar bloke, biblioteka de blokesetik, hemen bilatzen dugu nun dau, hemen lanpara, irikitzen dugu, sartu zaigu liburutegian, hemen dau, eta hemen ikusten zuen nola sartzen diun blokea gure marrazki horretan. Insertatzen dugu blokea, eta bain bloke hau eskubiko botoia klikatu ezkeo, arrastaka ekartzen dugu gure diseinu paleta horta. Behin diseinu paleta hontan daula, berriro eskubiko botoiarekin kopiatu iten dugu. Eta bain jun behar dugu gure paleta, sortutako paleta horta, hau da, sortu egin dugun paleta horta, eta eskubiko botoia di eman da berritze, pegar eman da, hor daukeu lanpara. Bueno, ikusten zuen,
nola hemen daukeu lanpara jarrita, baina ez daukeu hemen paleta, ez da saltzen paleta hau. Kendu behar dut hemendik supermiren simbolo, txatio. Berriz sartu behar dut hemen dau paleta osoa. Paleta oso hau, komun itzeneko paleta oso hau, vinculatzeko nire marrazkian, eskubiko botoia ematen dio, eta esaten dut, añadir a la paleta de herramientas. Añadir a la paleta de herramientas da, hemen sartu martxegula komunak izeneko paleta bat, eta diseinon paletan gainen. Hemen murosen gainen sartzen bali maga, horren gainen jarriko dugu. Batzen pruebaikia. Eskubiko eta eman da, añadir a la paleta de herramientas, eta hemen sortu da komuna. Eta hau aktualizatu egiten da, hemendik neizetezkeo sortu delako beste edozein elementu sortu delako hemen. Proba ingo dugu. Hemen sartuko dugu beste elementu bat, adibidez lababo oval hau, hemen ikustetzuen nola jarrita dau, baina hemen ez da saltzen, ez da gaula aktualizata. Honi ematezkeo, ja, asaltzen zaigu, hemen lababo ovala hemen sartu ditzateko.